aberri egunon, Euskadi, Euskaldunak, aberri egunean, altza gaitezan. Vascos, vascas, en el Día de la Patria, alzaos, como bien decía nuestro lehendakari Agirre. Gaur, gure albasoen oihartzunak ekartzen ditugu gora. Baina baita, bihotz zapadak ere. Baina, hemen gaude, zutik, arro eta bizi-bizi. Gure Euskadi ez da iraganeko oroitzapen bat. Aberria gu gara. Euskadi ez da iraganeko oroitzapen bat. Aberria gu gara. Gaur hemen elkartuta gauden guztiok. Eta etorkizuna eraikitzeko prest gauden belaunaldi guztiak. 1932an gure arbasoek lehen aberri eguna ospatu zuten. Garailatzetan, baina bere buruak eta bihotzak libre nahi zituzten. Haiek sinetsi zuten, herri baten indarrean, hizkuntzan, kulturan, batasunean eta askatasunean. Eta haien ametsa gaur gure konpromisua bihurtu da. Nuestro pueblo está formado por 7 territorios y 7 corazones laten al unísono. Somos uno, Lapurdi, Benafarroa, Zuberoa, Nafarroa, Vizcaya, Guipúzcoa, Taraba. Nombres distintos, pero un mismo latido. Ninguna frontera administrativa puede dividir nuestro sentimiento, nuestra lengua ni nuestras raíces. Somos un solo pueblo y estamos aquí para conseguir su plena libertad. Euskara gure herriaren arima da. Hizkuntza honetan mintzatzen gara, gure ametsak defendatzeko. Eta hizkuntza honetan negar egiten dugu. Eta hizkuntza honetan maite dugu. Gaur eta hemen sine egiten diogu gure buruari. Ez da galduko, ez da isilduko, ez da zapalduko ere. Euskara etorkizunerako giltza izango da. Eta giltza horri eutsiko diogu gogor. Aberri eguna ez da iraganeko nostalgia bat. Gaur eguneko borroka da, lurraren defentsa, emakumeen eskubideen aldeko borroka, gazteen etorkizuna bermatzea, horiek gure aberriaren eguneroko erronkak dira. Eta erronka horien aurrean, herri oso baten konpromisua behar dugu. Instituzioetatik, belaunaldi berrietatik, aiton amonetara. No solamente es una mirada al pasado. Hoy las nuevas generaciones estamos aquí para renovar nuestro compromiso con nuestra patria. Seguiremos luchando por una identidad abertzale. Este es nuestro tiempo. Desde EGI alzamos la voz con orgullo y compromiso, porque sabemos que nuestro pueblo quiere caminar con voz propia en su lengua y siendo dueño de su destino. Beraz, gaur, aberri egunean, arrotasunez eta indarrez esan dezagun. Gora gure aberria, gora Eusko Alderdi Jeltzalea, eta gora Euskadi askatuta!